izango dela munduen mimotxuon batzuk. Mimotxuon batzuk. Zuk niri emotesta zuzela mimotxuon batzuk. Lankidea zaindu gara. Daulan makillajen eta zemat mimon. Nola zaintzen gaituzten ez da? Bai, eta... Zer da, aitortza momentua? Aitortza momentua da. Hola, eskerrik asko, hemen behitu, nire look barria. Zemat eskertzen da mimotxuek. Bai, hori. Xantiri ere eskerrak. Mimo asko eman izan dizkigu. Eta eskerrik asko jauna, betiko moduen. Datus lagunela jakiak! Aitor eta Ider, Maialen eta Unaz, Iker eta Udanen. Txalon, Zein dira, txaloa bukatu edo txaloiek? Tolosarrak erne, Badarnak ganbaritu, bai. Ondo, Aitor eta Ider, ja eskerrak jauna, bada gure leloetako bat. Baten bati, eskartu beharko diozu ez duen buruari, seguraski? Miluzen egiten ez edeten ibilbidi, Bai. Ondo? Basari holan gauzek eskatzen da binak? Batzutan esaten dugulako, ez, bai gero bakarrik hau zenien, mesedez, honeko endurtetik, mesedez hau egitea. Eskatza, goi? Edo zeure buruari, edo... Zugak ingo duzun ondagoen. Edo naturari, edo... Bai, supongo. Bai, eskatzen zuien gauzek zeuen buru. Unibertsuari. Hombre, zakuar dakago eskatzen ere. Ondo. Egunero eta egunero. Bueno. Irudezira torre gauzek, kanpai edo, irudezira... Kanpaia, Ni guztuen lanpara bat. Bale. Kanpaia eta irudezira betetzen diet, orduan zauz, zazpi kanpaia moten da pentsaten. Aitor eta Iderrari da pentsatzen, guztia, egin izan bagenu, etorri aurretik, egin barren eskatu, kanpaia jo... Kantela biztu edo, Eider ze eskatuko dugu, desira batzuk betetzeko. Oaintxe bertan zakua eramatea. Eta zakuari esker beteko dira gainontzeko. Hori da. Ondo? Aitor, zer egingo zenuke, zakuaren zure partearekin? Eske jasien ez gastatzen. Zakua ez, pero... Badaukazu? Zaioetan irabazitakotik. Tragonen bat atea daia, hau eta euren esku, ala, eta... Bai, dena den, diru hori, oraindik ere, ez daukazu zuek, Bai, nire kontako adaki. Bai, ez bada diot, Kobratu barik, azken egunean, gehi hilabete hori ba. Igual hasiko da... Ogazunari eman behar diozuna. Hasiko da gastatzen oraindik irabazi ez zuen dirua. Totalmente. Ez dut bihar finala jokatuko dala, eta... Bestak beste, zazpigarren saioa da zuentzat, 2008 euro, etxien danak arro egongo die, Eider? Bai, badaude. Bai, badaude. Eta lagunak ere. Hori da, egoteko moduen dalako, ze Miluz Etrebiek zaien Aitor, ia aurrere, erakusten duzuen. Apazuek. Maialen eta Unax, Gabon. Gabon. Gurean hirugarren ez? Bai. Eta bono ari gara. Tirata. Momentuz finalik ez dugu jokatu. Ez. Eta ala ere, pozik. Oso. Baina zuek egin duzu alako erritualen bat, edo orte honari bidea zabaltzeko. Ni banaiz, bastante... Superstiziotxua edo banaiz. Eta ze egiten duzu, zein da zure errituala, Maialen? Eskubiko hankakina eta berdeteti. Bai? Bai. Nikolako gauzek badakotez, Maialen be, bai. Platola sartu? Bai. Eskuiko hankakin. Bai, eta unesi behartzite jot. Bale, eta orain arte, sartu zarete, beti? Eskuiko hankakin eta mingabe. Eta jokatu ditugu zema final? Zero. Bueno. Ez tokatu guazu behar. Hemen jarraite bat, txike. Pregoan saltoka edo. Bilak batea. Rogatu behin ezkerrekoarekin, edo? Bazparez. Eta gehiago baituzu, Maialen? Andami azpitik ez diet pasa. Bale. Normalen... Palo Santa pasatzea. Hau, Unaxek akaso etxetik alde egiten horregatik. Bai, lehen urtean pasatzen zian da, martxeron, bazpare. Etxean aritu zara, bai, espirituak eta garbitzen eta. Bai, oporretan noanen lagunekin igual kotxetik pasatzegu. Bai, Bai. Gero ikaste pixuetan... Bai, ez soberen ez da, bai. Oida, jendak parreitu du, baina bazpare eskatite jateke. Bai, ez da, gero bueltan, Maialeni espiritismo saio bat eskatu. Nion, ikase pixuetan, espiritu txarrena baino, higiene arazo larriagoak, beste lehentasun batzuk izaten direna normalean. Bueno, hortaz ez diak kejatzen. Ados. Baina asko bila ere tarteka. Eta Maialen tarteka etorriko zaizkizu momentukuek, ni banaielako nolako apurtxuet, eta kaletik eta inot, bale, ez tot zapalduko, losan, raia ez dut zapalduko. Edo supermerkatuen, bale, kutsa honetan ez, eta ez da binor. Baina, bueno, ondo horekatua dago bikotea zentzu hortan. Maialen pixka bat espiritu ez eta arduratuta, eta Unax berriz, oinak lurrean dituela. Ni zero. Zizurkil goitik, dena behar bezala ikusten baita. Bai, lante. Ia gaur, final txoren bat. Ondo, Gonzal. Eskuineko hankarekin hasi, ez? Oida, hola hasi gea. Animo bikote zortean. Iker eta Udane gure bikote barria, ze moduz? Ondo. Ondo, Iker, nondi zatozte? San Juan dik. Eta Udane, noiztik lagun eta... Txikidatik. Betidanik. Lagunek eta bizilagunek bebai. Bai. Ondo. Iker, ze ikasten zabiltz? Hegazkineko piloto izateko. Eta zenbat denbora da, zenbat urte da?
2 urte eta erdi 3. Zer da, ikusentzunezkoa baino motzago hori? Erantzukizuna Bai, handiagoa dalako. Diot, baina ingo dugu berriro. Behar izara ikasten Iker? Hegazkineko piloto. Reakzio horiek, ez da? Eta asmue, hegazkin pilotu izatien, oski? Eta non ikasten da, hori? Ni Madrilen nago. Aiba! Bai. Eta 2 urte terdian, alegia, iritsi zaitezke, haupa kaixo ni Iker naiz, Bai. eta handik 2 urte terdira, kaixo Iker kapitaina naiz. Kapitaina ez, baina aerolinea bateko piloto, bai. Bai, Eta kapitain izateko ze faltako zaizu hor? Ordu gehiago. Bale, zemat? Segun aerolinea, baina 2000 ordu... Bai, Bai. Bale, eta egingo dituzu ordu horietako asko, lurrean, alako estera batzutan, eta ez da? Simuladoretan, eta... Eta gero Ikerre izango da, gatozenien Bilbora, esaten duena, ongi etorri Bilbon zauzkie da izazu, pilota euskaldune, ondo. Tamalez kalitateak ez du baimentzen bere izean orde maletan, hori barrakarrik ez du moda, baina, bueno. Iker, esan duzu, zakoa irabazita ikasketak ordaindu, hau garestea izango da igual. Bai, pixkat. Ondo. Gero norberak izaten du bere gazkina eta hori, edo? Ez. Txantxa txiki bat izan da, piloton arteko txantxa. Udan ezer ikasten zu? Goi mailako zikloa, aurrezkuntza. Eski, tu, nahi dut, eta gutxiago izango ba. Eta zen moduz doaz, ikasketak udane? Ondo. Non ikasten? Irunen, playa handien. Ondo. Kirol zale, banda eta bestia, musika zale eta horre gauze danak. Eta ze intentzioarekin, udane? Miluzerako bidaia txiki hau? Irabazteko, Irabazteko. Argi esan du, erne, mundu guztia. Eta irabaziz gero udan ezer? Dirua, zakua. Bai, hori badakit, hemen egiten du lan, gainera, baina ez diot, diru horrekin... Kotxeko karneta. Ados. Bueno, gidaritza kontuak nagusi. Ondo. Zerua bezala lurrean ere... Ondo. Udane, Baimena nahi dute. arraularia zara be bai. Bai, Non? zarautzen. Ondo? Joan zara pixka bat, kompetentziara beraz, Bueno. Ondo. Ia sorti dauen, eskerrik asko etortziarren, bikote, Iba. eta ongietorri, gurera. Zerrik asko. Hegazkin txiki bat. Ondu ze, Simuladoretxo bat etxerako, gaur, Miluzen jokoan, 37.400 euro. Eta publikoa, pizkanaka berotzen ari dena. Tolosako horixe ikastetxetik. Ongietorri. Lekona da, Tolosa. Bai, Lekona. Ondo hartzen gaitu beti. Iker Rudane, hasi zuek lanean, zertan, aukeratu? Potokumeak. Bertxotan zuek, Aitor eta Ider berri zarriko ditugu tribuaren berbak ikusi makusi? Tribuaren berbak. Tribuaren berbekin. Eta ikusi makusi, Maialen eta Unezen. Aspaldiko parte, saldatuta, bai. Aitor eta Ider, bueno, sexu pizka bat. Beti datorro ondo. Ikusiko dugu? Ia. Hau etxek berbak. Denbora, Aitor, sexurako lekua. Zirritokia. Oso no. Sexurako grina piztu. Txamorrak berotu. Genitalak miazkatu. Azpijan egin. Alua. Tortola. Sexurako grina galdu. Xomorrak joan. Soilik sexurako den harremana. Txorta dizkidea. Barrabila. Dandabela. Eta dildoa. Zaki jordea. Epa! Hortan ere bai, Aitor, zer? Ikusi makusi, zer ikusi, Gaur bedai, Xomorroa martxan, Ondo. Te ikusi makusi gaur Maialen eta Unaxentzat. Izango zenuten gogotxue. Ikusi makusi apur bat egiteko. Batetik 8 zuen aukerak. Mandarina, kalabaza, nemo, tigrea, monarka tximeleta, Charmander, sua, konoa. Konoa. 8. Monarka tximeleta, 5. mandarina, 1. Charmander, 6. kalabaza, 2. tigrea, 4. sua, 7. aupa, nemo, 3. aupa! Talentu berri bat deskurritu dugu orain ze? Agian. Beste erakustaldi bat, puntu, Iker eta Udane, ikusi duzu, Beste beste. Egin beharrekoa, ez da? Bai. Modako euskal artista bat, izpide hemen. Oso ondo. Edo bertxotarako gai, txirritatxoren eskutik.
Eta nola dio? Tradizioak ta markak Hausten. ari da pello. Euskaraz. Elektronika doinuan. Dantzan. Zapigorrita. Itxuraz. Akelarrei kutsu. Jotzen. Ematen jakindu. Beraz. Ta erakutsi mundura. Irten. Gaitezkeela. Maskaraz. Ikusi egingo dugu? Batzuk egon dira, lamak lotuta, 40 puntu. Ondo. Pello reparazio, noski, omen alditxo, hemen txirritatxo. Ondo. Aitor eta Aider. Ondo ez da? Bai. Xomorroak dantzan jartzeko prest berriz ere. Beti. Bartu lekua mesedez, Maialen eta Unax bestaldean. Animo ba, demora. Zu, ni, igeritar. Laguna, batekin. bila laguna, kuadriakok, Zu, etxea laguna. Nola? etxaia, Ez. Ni izketan, Bai. beste pertsona batekin. Ez. abesten, ez, Ni etzaude Mutu. izketan, mutu. gorra, Zu, Izketan? Ni enago izketan lagunarekin. Bera? Ni izketan, solasaldia, Bigarna. bokadilloa. hamburguesa, Erdian, erdikoa, bokatartekoa, Xolomoa, xolomoa, gazta, piperrak, piperra. xolomoa, Ez. gazta, Ez. gazta, txoixua, txoixua, Bai. txoixua, txoixun txoixua katafal. katafal. Ba, ze ona. Aurdun, zu aurdun, beataz, sorpresa eman, norbaiti Alegia. bere mutilari aurdun pareja zeate. Bai, txikia. bikotea. Bikotea zeate eta buikoteak ume aurdun. auki, Esan? Anai zarra aukiko du. Ez, bikotea. Bikoteak aurdun Aurdun. dago, zu Bai, aurdun bai, daude, bai, eta bai. esan eta... Bai, esan dio, bai. Bai. Eta, Vale, zu lehenbizikoa? izketan zaude, Izketan, ez diozu solasaldia. Izketan nola? ez diozu izketan Bakar egiten. izketan. Bai! Bueno! Bai. Sartua, Oso justu. Bai. Harri naiz tensio batean ere, Bai, eta gero esan du hemen zeuk erabakiko zule. Bai, egia da. Miluzeko Bakarrik izketan sartu da. imintzioka honetan, bai? Sartu da. Bai. Gero, txorizo bokadilu, horre, xolomoa eta gazta, besterik ez zen hori ikusten, Xolomoa, gazta, ez, xolomoa, ez da ere. Badago beste mundua, no? Bai, hor sartu naiz. Txorizoa, trigoaren berbetarako. Berbetarako. Ederto, 60 puntu! Baina, Maialen Unax argi geratu da, zuek ogitartekoa deskartekotan. Xeromo da gazta. Bai, ez da? Ni tortilla bat, baina. Bai, ondo eskerrak. Hartu lekuan bezede, Iker eta Udan ez taldean. Eta, bota, Proposamena beldurri gabe, demora. Japonax? Hortzak. Deabrua. Zer da? Dentista. Ez. Hostia, nola ditzen dira. Bai. Mamu, no. Ez, deabrua. Ez? Momia. Ikusi ondo? Zer dauka? Drakula. Hortzak. Ba, zer da? Zer da, ostra. Drakula. Vampiro bat. Bai. Vampiroa eta? Bigarren Hilda, aldean. vampira hilda. Gidatze. Kotxeko gidaria. Rotonda. Rotonda. Bai, ez ondo. Biak. Bi. Bi. Bi zer? Sorgin. Bi sorgin? Bai. Erratzan. Bi Dantzan. sorgin dantzan. Non, zehazki hori zer da? Zuan. Bai, baina zer. Zuaren Zuaren inguruan. Eta zer da hori? Akelarre bat. Bai. Bi sorgin akelarre. Bai. Eta? Vampiroa hilda. Tumban. Vampiroa dago? Etzanda. Etzanda. Non? Tumban. Eta nola? Bai, hilkutxa. Tumban. Etzanda baina nola dago? Tumban. Tumban. Lo! Azlepe. Tumbeta tumban. Baina falta egun lo! Igual dago hilkutxan horrela demora pasa. Apentsat erderakan kontrako zara. Ez. Aldekoa, ez da ere. Ez. Tartean nago. Baina, bueno, bai, hilkutxa. Ondo. Lo, vampiro. Dana, giroina puntu. Lo. Bale, parkatu. Bueno, Bale. gaur iritsi garata. Zuek ondo? Bai. Bartu lekuan, mesedez. Aitor eta Eider beste aldean. Veteranoei ez diegu akatxikiena da, barkatuko, noski, Noski. Beste erderak adarriko. Sí, pues. Sí, pues, ondo hasi gara, animo, demora. Kokroiloa. Bai? Igerian. Oso ondo. Bikain Iker. Itxasoa, ibaia, Ura. uretz, uretan, Kristina. Mendia. Bai, Mendian mendian. Eta? Mendian. aurkitu, Apo dan, lokariak lotu mendian, Sua egin. sua egiten mendian. Nola? Galduta. Nola? Sua egiten bi... Pedernalarekin, harriarekin. Ariekin ondo. Bai.
Momia, Egipto, Bai, Bi egipzio, piramidetan, bai. egiten, piramideak egiten. Bi egipzioak egiten. Tomo. Ez da ezer falta izan kasunan. Oso ondo. Elementu guztiako. Ba, ederto, berrogeta bosturteko lanadako, ja? Edo berrota marruterako? Piramide egiteko? Ah, pentsa. Edo, Pentsa. Ederto! Iruroina puntu oso ondo! Nire etxeko obra luze joan bada. Piramideak. Piramideak egiten zaitzelako. Eroglio, ateioka, eroglifikoak. Egipto aipatuta ez da? Bai, Agertu da. bai. Eta Itorreta Eider, eroglioaren obra, distira ateratzeko prest, obra horreri. Lehenengo eroglifikoa denpora. Zaindu beharra dago. Komuna, Komuni, bai, ta, te. A. Komuni. Komunikatzea. bai. Eta gainera ikusi egin dugu nola osatu behar zen. Komuna i, ordezkatu egiten dugulako, komuni, ta, te, a, komunitatea. Eiderren bertsiori raperoena, komunitatea. Oso ondo. Flow bazu, oso ondo. Bigarrena, denpora. Pilota partidua dago gaur. Lady Gaga, Bale, bai. Belarga, Ez da belarra. Zelaia? Urtaroak? No. Hasi, nor da? Lady Gaga. Ga, bale, batzuna esati. Gauean. Ga? Gaur. gaur. Zer da, mendia ez. Belarra ez. Zelaian, Zelaia ez, antzeko? Gaur. Larreak. Galarretan. Nun nago zein larretan, ga. Eta zati bat bakarri behar dugu, Lady Gagarena, eta ga larreetan dago. Galarretan. Baina flowa gor dira, Lehenbiziko oso ondo, 50 puntu beraz. Ondo. Esan zut, galarretan zora itxik duzu. Egia? Bai. Ontzen finala ikustera. Bai, ondo? Zegiro polita, Zemie zesta puntako jokalari hoia izan da. Nomaitetik atera gara gorez. Maialen eta unaz. Tanto batzuk egiteko prest eroglifikoetan. Bai, noski. Lehenengo da, denpora. Gaztetan ikasi nuen. Nor da? Ikas. Bai, erantzunen zatira. Nor da? Kim. Bai? Kim. Kimikaz. Kimikaz. Kimika? Kim Jong-un agintaria Kim Ika dabil, berbetan. Kim Ika. Kimika. Ondo. Pinkai? Partida irabazten. Kimika sale, bai edo ez? Kimika sale, bai edo ez? Ez. Bueno, azte burutan. Eroglifikoa denpora. Bazkaltzeko eskatu dut. Arranoa. Bi putre. Putre bestera batera, venga. Putre. Putria. Bestera batera. Eskian. Bai, eskia bat erantzunen esati. Bazkaltzeko eskatut. Eskian. Ba, sai eskia. Bai, putreak ikusten ditugu eskian eta modalitate hori da saia edo putrea sai eskia. Oso ondo, sai eskia. Eta partida irabazi. Eun puntu. Oso ondo. Ikerreta dudan, fin da biltz beste damak, ISVP. Bai, eroglifikoek eta? Zeben guztokuek? Gaizki. Ia, ikusiko dugu, ia zer gertatzen den, hau pasuek. Lehenengoa denpora. 31 egun ditu. Bost. Nor da? Bost. Ez, nor da? Nor da? Ni idea. Ez dakigu nor dan? Ez. Zer dira? Behatzak. Bueno, labur hau. Bost. Bost. Atzak. Atza bat erantzunaren zati? Jon, itxaroten dut, ez egoeti gaur, miluze ikusten. Beste esango du, bat emata Euskal Herrizen, ez dakina nor nahi ez ni. Posible alda. Beste mundu bat posible da, esango du berriz. Maia, Jon Maia bertsolari atzetan, maiatzak. Vale. Bigarrena bai. Bigarrena, denpora. Festetan jandut. Tarta. Lo. Venga, Lo. ez? Tar. Talo. Talo bai, venga, segi. Talo. Ze soinu dori? Txus. Atxus. Ez? Atxuz ez? Antzeko? Tar. Behien? No, ez da. Talo. Harina goian beharra? Ai! Eroglifikoa da, niretzat bihotz totala merezkia duna, bihotz eta guztia egin diot. Ia, tartalo, lehenengo partea ez du behar dugu, lehenengo silaba ez. Talo, atxiz. Egiten du soinu horrek daminstikoaren soinua. Talo, atxiz, eta tor, ra, jainkoarekin. Beraz? Talo, atxiz, torrarekin. Txalo bero bat merezidu erogliok, Bai. Tamalez,
Tamalez, punturik ez daigo markagailura. Lastima. Baina lasai, ze zazpikitxo gaugat jaski. Oso ondo? Zalea zara horrela obrei begira egoteko eta? Bai? Bueno. Ez diot lanak, eraikitze lanak eta ez arte lanak, Ni nau Euskal Telebistan Miramonen lanien. Obrak maite beharko nahi Ze, erremedio, txalo bat, Miramongo langile guztiei, Luzerako joko betu ezta? Bai. Bueno, antza, Bai. Alemanian, Bai. obrei eta begira ari diren Euskaldunei, mezuak eta bidaltzea erabaki dute. Erne, kartelak, Ze batek alaxe dio. Erne! Gero, baut, zukamfte, ere bai, hori ezak zer den. Erne, da, lemizikoa. Baina, aurrera jarraituta, beste bat ere ikus daiteke, honek dio, zuka be! Eta, uste dut badaki dela zer den. Lagun alemaniar batek esan zidan, kontzertuetan, guk beste bat esaten dugu bezala, bereek esaten dutela, zuka be! Ze ona? Bai, orduan, Erne, beste obra bat dator, Miramonen bezala, eskerrik asko zazpikia bidaltzeagatik. Zuka be! Zuka be, ze ona! Aitor eta Eider, aurrenako modin bat, eta gero zuka be, beste bat, eta segi hortan. Bat minimo. Bueno, aurrekoan 3 izan ziren, ia ba gaur. Honela dio lehenbiziko eskuak. Ez dago gauza ederra hori. Ze kiroletan aritzen dira argazkiko kirolariak. Sokatiran, softballean, kriketean, errugbian, argi dago. Sokatiran? Hanka horiek eta. Soka, tira. Bokala? Gero ingu, Bai noski. Venga. Entzun? Eskutik kilometroak egin, herriaren begietan ospatzerik ikusi, goze direnen izenean, Vatikanoaren hortzen ikusi. Zeina? Udarako luzeak bendetan. Aukera beharri gabe, Da zure eskutik kilometroak egin, herriaren begietan ospatzerik ikusi, goze direnen izenean, Vatikanoaren hortzen ikusi. Bokala? Askatu nahi duzu? Ez. Bale, pas. Be? Ez. Bueno, Erne, Nola deitzen da nekazaritzako tresna hau? Lara, Laida, Laia, Lea. Zubota. Bai? Lara. Laia. Ondo? Arditza gunezkuan, giltza eta laia. Laize, bai. Bokala? Eta? Zuek ere alegina egiteko aukera bai, Ez? Ez. Ba... Aurrera? Madonna! Eta kantuaren izena behar dugu. Pose, Vogue, Blow, Move. Vogue. Vogue? Bai. Eta Vogueina, dantza ez da? Bai. Bokala? Lehen gertu bazineten, Ez dago bokala. ez duzu urruti behar orain. Hitz egiten den bitartean begietara begiratzea. Ez dago gauza derra horik. Batzutan tentsio ere bai, ez? Bai, ondo. Komodina! Bai, ondo. Arratu bedana da, ez duenak begiratzen begietan. Ja. Oso jende iztua eta... Ondo. Maile eta una. Bigarren eskua, zegoenetik abiatuta, enuen jakin hobeto egiten dio. Zein hiritan dago ikusten ari garen eraikin hori? Cloud Gate, eskultura. Chicago. Oso ondo. Bokala? Entzun adi. Asmatu zati hau. Zeite sabatu dugu berritxarrok taldearen denak ez du balio bestetik. Gorreta itxua, mundu itxua, mutu itxua, tren txutxua. Wow, gorka ez mesedez. Mundu itxua. Robatea. Moto itxua. Mutu itxua. Imaginatu tren txutxua idaztea gorkak, Bokala? Bai, noski.
Aurrera, Maialen Unas. Nola da izena Gucci markaren sortzaileak. Francesco Gucci, Vittorio Gucci, Flavio Gucci, Guccio Gucci. Francesco Gucci. Francesco. Vittorio Gucci. Vittorio. GG, no? ¿Qué? Ezakit. Marka da GG. Nik ez Flavio Gucci. Oh. Ondo ari zen Aider, eh? Ja, barkatu. Ega txistea irudiela, baina Gucci, bai. Diru Gucci. Bainazki, banazko. Diru Gucci da. Maialen Unas, entzun. Publikoa salora joateko desiatzen ja, eh? Unas basabiltz salien lanien parrapa, zamat parrapa entzun ditugu. Rap das armas abestian. 4, 6, 8 10 izan dira. 8. Errobatea. 6. Ondo. Ondo. Hau izan daiteke, pilotu izateko probaren parte? Parrapa izan dira. Reflexuak eta zertzeko. Bokala? Aukera? Azken erronda, Maialen Unas, eutxi aldala. Ze musikari zartu digu alimentsuk. Janus Lester, Bengo, Ixasakara, Gorgorbizu. Janus Lester. Noski? Bueno, Ondo? Ulieta, ondo. Bokala? Da, bizitza gogorra. Bai, noski. Bizitza gogorraren ostean Musikaren bizimodua. jokin zain du. Askatu egin beharko genuke, zer galtzekorik ez. Enuen jakin hobeto egiten. Oraindik Bai? gogoan dut Bai? nora... Oraindik gogoan dut nora hautsi nintzen. Nola hautsi nintzen? Nola? Hautsi nintzen. Nola! La! Oso ondo, komodina. Ondo. Lanak ondo egin da. Ondo. Iker eta Udane, beste hainbeste? Komodina beharko genuketa, eh? Bai. Hirugarren eskua. Pelikulak jendearekin ikustearen alde ona. Alde honik bada. Ze filmetan ez du parte hartu Miren Gaztañaga aktoreak, azken erromantikoak, Ane, Lasa eta Zabala, Aupa Etxebeste. Aupa Etxebeste. Aupa. Bokala. Eta entzun? Oso ona. Nor da ordea? Kylie Minogue, Britney Spears, Christina Aguilera, edo Pink. Kylie Minogue. Kylie Minogue. Oso ondo. Bai. Bokala? Bebe garaizan izan da, ezta? Ai. Oso gehi gabiltz eskuan, Bueno. Ondo. Mi luze. Ia ba? Anitza eta. Neule lauko, eh? Bai, ba. Nola deitzen da Harry Potterren ontza? Scabbers, Edwig, Argus, Hedwig. Argus. Hedwig. Bai. Bokala? Ze berezitasun dauka, Eider? Hedwigek? Ezakit. Horrek eskuditzak ere zituzte banatzen? Bai. Bai, eta. Hori ezpada berezitasun bat. Oso ondo. Txikia. Eta, egia Harry Potterren testu inguruan ez dela. Iker Udane, animo! Para bakoitzaz, koloreztatu zuri beltza. Para bakoitzaz, irribarre bat. Zea bestira mertxioa egin du Adimentxuk. Gure bihotzaren taupadak irribarre egin, kukutza 3 bihotz. Irribarre egin. Kukutza 3. Noski. Taupada! Inar gehiago honek, aldarrikapen dago diot. Hau, temango da. Pentsa. Bokala?
O. Eta... Zer? Momentu gogorretan, albokoari besoa... Heltzea. Eso. Ondo, ginga eiderre jarri du. Oso no! Komodina. Eta hori, markagailuak begiratzeko unea lareun eta bi komodin Donostian, Orero eta Zizurkin lareun eta komodina, 260 komodinik ez, pasai doni banen. Aukerak ikerru dane, baina sare barik. Eta atzetik, baina aukerak badaude. Aitor Reider, zeuekin hasi. Lehenengo rondan, zein da zuzenan, itzali hitzaren sinonimoak dira. Amatatu, iziotu, iraungi, itzungi, ilundu, gautu, goibeldu, zeatu, punpatu, zendu, arrastu. Amatatu. Isiotu. Antonimoa da, piztu esan nahi du, honek. Ikerru dane? Iraungi. Aitor Reider? Ilundu. No. Punpatu. Punpatu eta erori dira sinonimoak. Aitor eta Eider? Gautu eta puntatu. Gautu. Oso polita, sinonimo. Planto egiteko aukera edo amaieraraino? Zema puntu dazkagu? 40 dauz. Planto. Venga, planto. Ba, 40 zuentzat. Eta txalo gero bat, noski. Teatu zen lekuzkan bozegoen bestean. Bigarren errondan, Maialen eta Unas, zeuek hasita, modaren astea antolatzen duten hiriak. Zeintzuk diren jakin nahi dugu? Milan. Ecatepec de Morelos, Milan, Tipitapa, New York, Sao Paulo, Lotse, Paris, Tokio, Singapur, Ulan Bator, Estocolm. Milan. Ba, 48 geroztik, pentsa. Paris. Modaren iria eta... New York. Ospe handiko hau ere. Tokio. Japan Fashion Week. Estocolmo. Oso ondo danok, Aitor Reider. Sao Paulo. Latinoamerikako moda aste ospetsuena, bai. Singapur. Oso fin, Iker eta Udane azken erantzun zuzena, 3 ez dira zuzenak bat bai, eta taula osatzeko aukera. Ulan Bator. Zuzena da! 150 puntu markagailura. Iker eta Udane zeuek hasita 3. errondan, fikziozko sorginak dira. Dorremi, Elfeba, Kiki, Daenerys Targaryen, Kika, Reggie Rocket, Jadis, Merida, Úrsula, Minerva, McGonagall, Sabrina. Kika. Kika super sorgina, bai. Elfaba. Wickedeko protagonista. Sabrina. Ono. Iker Udane? Reggie Rocket. Rocket Power, marrazki bizionetako pertsonaia da, skaterra. Minerva McGonagall. Harry Potterren? Maialen Unas? Pikote? Komodina. Sirenatxoa filmeko sorgina Úrsula. Doremi. Bai. Bi eta bi, momentu honetan. Merida. Brave filmeko printzesa da. Aitor eta Eider?
Jadis. Jadis the White Witch. Azkena. Eta komodina. Bai, ez da. Bi dituzu, oraindik ere. Txikiri esker, 150 puntu. Eta markagailuak ze parekatuta geratu da. Bai. 590 puntu Donostian. Horren eta zizurki lareun damar pasai doni banean. Maialen eta una lastima, baina hirugarrena izango da bazkena. Bai. Jaiatu gara, eskuineko hankarekin berriz ere sartu. Dena den, nolako ibilbidea izan da? Ona. Gustora aritu zarete? Oso gusta. Guzuekin ere bai, jolasean, eh? Gustuek ase bai. Bai, noski, espero dugu hemendik kanpora eta Gasteizen eta zuek bikain jarretuko duzuela, eta etxetik noski gauero, biluzetekin bat egiten ere bai, eh? Opa, bikote, mila esker! Eskerrik asko! Maialenek eta Unasek etxerako bidea hartu behar izan dute ba. Aitor eta Eider, tinko, eta zutunik. Bai, ezta? Saiatzen. Ondo, Iker eta Udane. Gustora. Bigarren errondan lur hartuta nola bai. Bai. Pilotoen txistek. Txiste asko datoz, horrendik ere. Bai. Ondo bikote? Bai. Eroso. Bai. Erne, orain, komeni noski, sokatira datorreta. Zuek erantzuten lehenak. Badator, soka, soka, soka! Soka, soka, soka! Oso ondo tolosa hartu lekua eta guazen sokatirara. Denbora. Nor da Txinako presidentea? Obama. Xi Jinping! Zein kiloletan anitzeatik da ezaguna, Ainhoa Etxenike. Txirrinda. Arraunean, nork zuzendu zuen 2004an Fahrenheit 911 dokumentala? Paso. Michael Moorrek. Beste, zein modutara deitzen zaio hokeira jokatzeko erabiltzen den makilari? Paso. Deitzen zaio stick. Ze bi elementu kimikok osatzen dute hidrokarburoa? Paso. Hidrogenoak eta karbonoak. Zein koloretako zapia jazten da lesakako Sanferminetan? Gorria. Ondo. Nola deitzen da euskarazko tokiko komunikabideen sarea? Paso. Tokikom. Zein udalerritan jaio zen Maurice Gabel musikagilea? Pasaian. Ziburun. Zein abeslarik ospatu zuen Orio taldeko kideekin Kontxako banderaren garaipena udaletxeko balkoian? Benito Lertxundik. Noski ba. Ze hilabetetan izan da aurten Nafarroako komiki azoka? Azaroan. Irailean. Zaldi gainean egiten den zein kiloletan eramaten da mailu bat pilota atean sartzeko? Polo. Poloa da. Bereziki norekin batera idatzi zituen bere teoriak Karl Marxek? Engelsekin. Oso ondo. Zein da hipertermiaren kontrako gaixotasun? Paso. Hipotermia. Zein pertsonaia gotiko gorputzen du Jenna Ortegak izen bera duen telesailean? Paso. Wednesday. Zer adierazten du hemato aurrizkiak? Paso. Odola! Epa! Odola! Iker eta Udane. Bueno, sakari ezin eutxi, baina nik uste helburuak eta beteta, ezta? Bai, noski. Miluze datorrei leku hartu. Ondo? Bai. Obama zer, Udane. Bueno. Oso fana gara bereak. Bai, bai. Ni jarriko nuke Txinan ere presidente. Nik jarriko nuke Txinan ere presidente. Orain, esango diegu Iker eta Udaneri urrengo saiora arte, baina joan behar duzue, horrela keinuak eta hortik irtera horti dago. Apatuek! Berriz ere! Eta idazki lagunduko didazu, baina esango nuke, noiz bain gertatu dau? Hainbesteko nagusitasuna diot, 7 saiotan jarraian 7 final jokatzearena. Parkatu Aitor eta Eider, baina bai. Baiet. Txaron, gertatu da askotan. Ez. Hori ba. Bale. Oso lehiakide honak, Aitor eta Eider. Eta guztau zait, Aitorrek eta Eiderrek orain zure iruzkina, idazki, hartu dute erronka modura. Nola? Ba, jarraituko dugu hortan, ezta? Jarraitu finala jokatzen edo behin irabazizakua. Leoke gaizki. 7garrenean? 7 bat. Ja. Ez da, begira. 7ak eta zakua. Ondo. Txak. Zenbaki polita. Gaur Miluzen eta 7rik badu, jokoan, 37.000 eta gaur euro. Oso ondo, partitzeko ere garbi, eta bikoitia eta hori, publikoari ere zatitxo bat igual. Piskat. 37.000 eta 400 publikoari. Vale. Saloura joan daitezen, horixeko lagunak kolokatu. Poliki ibili, Herrian izen ona. Noski ba, Saloun ere. Saloun, ondo. Aitor eta Eider zenbaki bat, iadanontzat zenbaki bat, etxeko behi esan gurekin bat egiteko momentua dela, hori bebai hori gogoratu. Eta zenbakitxo bat, zenbatan 4,7 milimetro?
Bueno, asko izan daiteke. 4,7 milimetro. Munduko meteorologia erakundaren arabera, 4,7 milimetro igotzen da urtean itsasoaren maila. Eta ikusten dira, esate baterako, neguan gehien bat bai, marea biziekin eta esate baterako Venezian zegertatuko litzateken, ikusi egiten dugu ja, New Orleans baten, esate baterako zegertatuko litzateken, ikusten direlako, hiri batzuk arriskuan daudela. Adi, Aitor eta Eider, eta sorte hon, itsas maila 100 metro igoz gero, ur azpian geratuko lirateke. Mende baten, ur azpian geratuko lirateke, martxa honetan jarraituta. Denpora. Canberra. Australia. Ez dakit zerri. Ankara. Turkia behirik. Berlin. Ez. Bai. Kopenhague. Bai. Kopenhague. Mexiko iria. Bai, bai. Bukarest. Pekin. Ez. Las Vegas. Que habría sido Ez, tu desertua da. Roma. Bai. Tiber. Santiago, Chile. Ez. Bagdad. Vale. Ez. Egiaztatu egingo dugu. Zazpiakatx. Itsas maila 100 metro igoz gero, ur azpian geratuko lirateke. Hiru ditu ondo. Hiru daude... Hiru daude ondo? Bai, pakiru zen. Ez. Zazpi ondo daude gaizki. Las Vegas eta Kopenhague. Vale, bai. Venga, ba. Biakatx. Abeizatu dezakegu. Bi. Zuk Santiago esan dut ez? Ez. Osa dago, plan mendiak. Santiago eta Santiago dago Muitugu hemen. Santiago eta Baja. Vale, eta ya está. Biakatx. Ba, gaizki mugitu. Fikatuko nahiz. Vale. Santiago ez ez? Eta Canberra de Roma esango nukenik. Canberra de Roma. Edo Ankara, eske hiruak me parece. Roma ez. Canberra da Australia. Roma ez? Roma ez dago. Ja, ez... Canberra da Australia. Eta Ankara... Baina erdian edo ez. Ez dakit. Ez telako hiriburu da. Canberra mugitu bet. Vale. Ankara mugitu bet. Mugitu Canberra. Buah. Santiago. Aitor eta Eider, urrezko galdera. Gertuen daude haien artean. Denpora. A ver, zer bakagu. Nik esoke, hola, Erroma dago. Berlin. Bukarest. Hungaria edo beste. Dinamarca, Kopenhague. Berlin, Roma... Berlin, Bukarest. Bukarest, vale. Berlin, Bukarest. Ez dakit non dago Bukarest. Europa erdian. Pues orduan bai. Berlin, Kopenhague ez dela. Bai, Kopenhague. Dinamarca, Kopenhague. Dinamarca eta Berlin. Dios! Hini! Ze moduz! Atakaus. Urduri. Hobeto horrela da. Ondo ineu. Hobeto. Oso gaizki asteak ere badu. Hori, bai, no. Nera bat igual, danak aldatu. Baiezko eremuan Kopenhague. Bai. Tontor gutxi batzuk salbu, Danimarka osoarekin batera, urazpian geratuko bailitzateke, 20 metroko altuera. Orduen nire novela beltz favorituek non? Urazpian, orain? Idatziko lirateke, ja. Denak bustita. Ja. Bukarest, baiezko eremuan. Itxasotik urrun dago, baina 80 metroko altueran dago zotik. Arriskuan, beraz. Las Vegas ezezko eremuan. Itxasotik urrun dago, eta horrez gain, 610 metroko altueran. Txileragoaz, Eider badakizu, egon zara. Nahet jun. Erasmuseko destina da gaur. Bai. Egia? Orduan ikerketan ari zara. Bai, hor mapa bilegiratzen. Así que, a ver. Ezezko eremuan jarri dugu Santiago. Izan ere, joatekotan Erasmusa egingo zenuke 500 metrotako altueran. Abiratzen, no? Edo gora, hortik gora. Perfecto. Esango zutez liburu batzuk irakurtzeko, Eider. Berton kokatuta. Vale. Ondo. Mexiko iria, ezezko eremuan. 2200 metrotako altuerara dago,
Seguro dira hauek. Bueno, bueltan. Kontuz, urgainien eraikita dagoelako Mexiko edo lanputxu antzeko bat eta erortzen da biluri bai, Ba, kontuz denok hori harri dago. Bai. Pekin. Txina. Urazpien geratuko litzateke Pekin? Itxaso horiak uholdetuta, 40 metrotara. Baitago soilik. Zer publiko urduri edo? Tolosa urduri da. Baiezko eremuan Bagdad. Basamortu zinguratuta dago, baina 30 metrotara soilik. Baiezko eremuan Berlin. 30 metrotara. Ezezko eremuan Ankara. Zortzieun eta 50 metrotara. Azken segundon aldatu dugu Canberra. Taza en Roma. Akats bakarrera egon gara. Edo dana, edo... 1000 euro irabazteko aukera Aitor eta Eider Ramaikako osatuta. Canberra baiezko eremuan zuzena da. Esan dil de Roma. Roma behar genuen baiezkoan. Itxasotik gertu egoteaz gain, puntu bajuenean 13 metrora soilik dagoelako. Canberra 600 metroko altuen. Oso ondo, Aitor eta Eider. 250 euro eskuratu ditugu, aldaketak oso ondo egin eta finala polita izan da. 1000 euro, ez da pena Eider, irabaziko zenituen, Ja. 1000 euro, Urrezko galdera dago horretarako. Bueno. Vacilate. Urrezko galderan, gertuen dauden haien artean galdetu dugu. Eta fokua Berlinen jarri duzu, eta hortik hasi zarete konpasarekin borobila egiten. Berlin aukeren artean egon behar zen? Bale. Eta orain zalantza. Zainen artean? Galdera? Bai. Bukarest eta Kopenhague. Babietako bat da. Aitor eta Eider, banatuko ditugu 1000 euro urrezko galderari esker? Espero. Bai, Irabaziko ditugu 1000 euro, Aitor eta Eider? behar ditut. Urrezko galdera, 1000 euro jokoan, Berlin eta Kopenhague erantzun zuzena da. Bikain! Aitor eta Eider! Urrezko galderari esker erne, 3.850 euro seguru baitugu. Guk ere behar zaituzte guztuek, segi diluten. Txalo zaparra da gure, donosteko nebarrebei, behar, eurepe bai, Txau,